Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzera berriz era etorri gara. Bertako kulturretxean eskaini du kontzertua Galder musikariak eta disko berria murgiltzeko aukera izango dugu berarekin batera. Gainera, banda ezagutuko dugu eta zuzeneko emanaldiaz gozatzeko aukera izango dugu. Gaur, gurean, Galder. Apa Galder, Apa kojo. hemen elkartu gara, berri zen, zure disko berria ezagutzeko, 2023ko neguan argitaratu zen, orain hasiko zara zuzeneko emanaldiekin. Urteak atzera ezagutu zintuan ni, 80 hamarraldiaren hasieran, Big Crunch taldean, Dut taldean gerora, Kuraian ibilitakoa zara ere, Berri Txarrak taldean, azken boladan Bazkarekin, musika munduan aspaldidanik eta oraindik ere proiektu berriak egiteko asmotan. Bai, ala beharrez pixkat ere, azkenen diska hor laginda. Nik egin dut dena, ez? Halako asmo berezi neukalako nire proiektua abiatzeko edo nire izena eta bar, baizik eta gauzak horrela eman dira eta kasi asumitu besteik ez dut egin, ez? Lehenengo asmoa bazen maketatxo batzuk egitea eta bueno, lagun musikarien artean diska forma bat ematea, maketa horiei. Kantua bera ja osatzen juten zen heinean, konturatu nintzen, zatirik zailena edo gehiengoa eginda zegolat, eta ikusita ere bakoitza nola genbiltzan eta nola arabien jendia bere eguneroko estresan, kasi erabaki nuen aurrera egitea bakarrik eta bukatzea. Eskizenpean dator zure bakarkako lehen disko hau, eta esan daiteke bide horretan badatorrela bestelako musika giroetan, ez? Rocketik ezagutu izan zaitugu betidanik, disko hau elektronikatik tirak egin duzu. Bai, egia esan, azkenen teknologia bera bai izan zen iturburu bat. Ze diska hau hasten da nolabait saiatzen naizenean ditudan zenbait kantuen ideiak grabatzen edo behintzat inorren menpe ez egoten aurrera eramateko ideia horiek, ez? Eta horra hasten naiz pixka logikarekin salseatzen eta ariketak diren horiek konturatzen naiz, ariketa soil batean gelditzea baino badoazela aurrera, ez? Eta ikasten dudan heinean banaizela kapaza buruan edo etortzen zaizkidan ideia horiek programa honen bidez plasmatzeko eta aurrera egiteko. Eta gero konturatzen naiz, azkenean nire urteetako inertzia horrek eramaten didala rockaren eremura edo estrukturetara eta bar. Eta orduan elektronika egia da beti entzun dudan eta beti erakarri didan musika izan dena, baina gutxitan gerturatu naizena sormen aldetik. Eta ikusten nuen bai izan zitekela abia puntu bat edo makulu bat beste bide berri batzuk ibiltzeko. Eta ez erortzeko edo inertzia hori, rockaren inertzia hori, rockera eramaten ninduen inertzia hori nolabait ere gelditzeko eta gauza melodikoarekin jokatzeko ere bai, ez? Azkenean perkusiotik nator eta ritmikoki gauza asko nahiko garbi dauzkat, baina gero melodiko alde hori, alderdi melodikoa ere landu nahi nuen. Eta elektronikak horren aukera erresten ninduen. Aipatu duzu Logic programarekin abiatu zenula egitasmoa eta gerora beste hainbat tresna sartu dituzu bidean, zein tresnekin lan egin duzu? Bueno, azkenen inguratu naiz eskura nituen instrumentu horietaz. Azkenen kontroladora MIDI batek emate dizu munduko instrumentu guztiak klik batean eukitzeko aukera, ez? Gero da horrekin zer egiten duzun. Eta gero, neukan lokalean bertan bateria, bajoa eta gitarra montatutak eta eskura beti. Eta hori biltzen nintzen egunetik egunera
egun batean bajoakin hasten baliman nintzen, hortan jarduten nintzen igual goiz osoan, bajoari bueltaka edo besterik gabe, hortik ateratzen zen bajo linea bat, non gero segituan bateriara isertzen nintzen eta ja hortik hori grabatu eta hori askotan hartu eta horri ja ritmoa jarri, eta ja bajo eta gitarra bat dakazunean erresa da gero ja gitarra arreglo bat imaginatzea, ahotsa melodia bat. Azkenean beti da nik egin dudan zerbait da, ez? Beti egon naizen talde guztietan, sormen prozesu guztietan horre egon naiz. Beti bateriatik aportatzen, baina baita ere kantuak erpin asko ditu. Eta adarra asko eta ez da bakarrik ritmoa lantzea, baizik eta estrukturatu behar da. Hor nola baita ere ez, puzlea egituratu behar da, eta hor bai konturatu naiz eta ez negoen nire berezko instrumentoakin urteetako esperientzia sormen prozesuan lagungarri egiten zitzaidala aurrera egiteko, naiz eta hori ez izan nire berezko instrumentua. Kantu sartu dituzu disko berri honetan, esan daiteke musikalki territorio ezberdinak daudela, esaterako post-punka badago, post-hardcorea ere badago, pop melodia goxoak ere topatu daitezke eta kantu esperimentalak ere. Kantu asko eta kantu irikiak, ez? Hori da, zuk esan duzu. Nire premisa ere bazen, hori lehen aipatu dudana, ez? Bide berriak zabaltzea eta nik ikustea ere edo jakitea ere nire barnean ze ateratzen zen, edo nire barnetik zer ateratzen zen, ez? Azkenean beti egon zera proiektu desberdinetan eta talde lanak egiten, ez? Baina behin bakarrik zaudela zer da zugandik ateratzen dena, ez? Nire asmoa baitzen instrumentu eta zinguratzea eta gehien bat esperimentatzea. Eta askotan nabaritzen balimanun hori inertzia horrek eramaten ninduela leku ezagun horietako batera edo ibilitako bideetara saiatzen nintzen, ez? Beste bide berri bat bilatzen eta orduan esperimentazioa izan da nolabaiteko premisa moduko bat aurrera egiteko. Eta horregatik atea die hain kantu desberdinak bata bestean artean eta nolabait ere ahotsak berak ehuntzen lan egiten zuena hain estilo desberdinetako kantutan. Esango nuke disko honetan base ritmikoak indar asko duela, baina guk ezagutu zaitugun bezala bateria eskaintzen modu organikoan, gutxi ez, bateriak badaude, baina nahiko elektronikoak dira gehienak. Bai, berez ere ez nuen egin nahi bateri jole baten ohiko diskoa edo bateri jolentzako pentsatutako disko bat. Niri ideia zen disko musikal ritmiko bat egitea, baina bere osotasun horretan. Eta bateriak berez, kasik eta utzi nituen bukaerarako eta batzutan dire gehiago kasi loop modukoak. Normalean jotzen egongo banintz desberdin planteatuko nuke edo desberdin planteatu izan ohi dut. Eta kasu honetan gustatzen zitzaidan bateria izatea halako loop moduko bat, kasi tren bat pasako balitz bezala batzutan, ez? Badatorrela halako bateria ritmo bat, baina desagertzen da, etorri den bezala, eta ez daukala halako presentzia bat hor aurrean denbora guztian. Disko honetan hartu behar izan duzun beste erabaki bat, ahotsaren kontua izan da. Irakurri nizun elkarrizketa batean hainbat abeslariekin lan egin eizuela zera batean, baina azkenean zuk amaitu duzu diskoa kantatzen, abesti guztietan zure ahotsa bai dago. Bai, lehen aipatu dudana ere, azkenen
nire asmoa izan zen ahotsa lineak egin, beste kantariei erretxago jartzeko edo behintzat nik argi neuzkan melodia zenbait behintzat beraiek reproduzitzeko eta bar. Baina gero maketatxoak egiten nitunean eta ja 4 kantu pasatzen zirenean azkenean nire ahots linea horiekin, nahiz eta letrarik ez zeukaten orduan, bai konturatzen nintzen, hain kantu desberdinak batean bai hartzen zutela halako zentzu homogeneoago bat. Eta azkenean erabaki hartu nuen nik egitea jakinda ere gerora ziurrenik arrisku bat hartzen ari nula. Eta egin beharko nuela zuzenera eraman nahi izan ez gero nik egin beharko nukela. Eta egia da hor momentuan jo naizela pausoz pauso, pantaiaz pantaia eta beti esaten, orain honen gogoa daukat eta ez nago pentsatzen ari zuzenekoan. Orduan, orain eskatzen bali nik kantatzea eta 4-5 kapa hots sartzea, egingo ditut, eta gero ikusiko dut zer egin, ez? Eta gero iritsi da beste pantaia hori, baina hori beste historia da. Neko argi gelditu zaidana diska honetan, eta zuk aipatu duzu, ez? Beti nire bunkerrenea hortan sartzen itzelarik, ze importantea izan da nahiz eta zuk euki teknologia eta etxean egiteko aukera ordenagailuakin eta bar. Niretzat erabakigarria izan da euki leku bat zela espreski musika egiteko. Ze etxean egiten aldu eta etxean ere ibili naiz tarteka, baina ez zan gauza bera jun leku batera non hor daude instrumentuak eta da leku bat prestatuta dagona musikan pentsatzeko eta guztia zebaditzeko. Eta uste dut hor aurkitu dudala nik nire lekua, ez? Diskoari esk izena jarri duzu, teklatuak badu botoi bat, horrela deitzen dana eta ihes egiteko, eskapo egiteko ere biltzen dana, ez? Letratean ere bada nolabaiteko lotura bat hainbat kantuetan ideia horrekin, ez? Iheslariaren figura aipatzen da, ihes egitekoa, ez? Badago nolabait ere lotura bat, ez? Egiari zor ez nuen nire eskaperako aldarri bat bezala jarri, eske letra honen ideia, baizik eta izan zitekeela norbaitentzako eskaperako musika bat edo eskaperako ideia bat. Eskaperako ordu bat, ez? Nintzat musikala. Nire kasuan bai ikusi dut gehiago kontrako bidea egin behar nuela diska honetan. Eskaperako baino zala nire barrunbetarako bidai bat, ez? Ikusi hor zertzegon eta justo hori, ez? Intro gehiago, ez? Eskape baino, ez? Letratan badago joera bat ere, gerora behar bada konturatu naizena eta ez dala konstientea izan, eskapatu askotan ez da zertan ihes egin behar, baizik eta, ez? Baizik eta, igual behar bada eskape askotan izan da aurrera pauso bat. Baina gustatzen zitzaidan hitz egin kasi momentu konkretu horretaz. Zerbait katarsiaren aurre erabaki horren momentua. Diskoaren grabaketa zuk zeuk egin duzu bunkerrenea gunean, eta gerora diskoa nahaztu da hainbat estudiotan, eta edizioa dator Forbidden Colors diskotxaren babesean. Bai, gustatzen zitzaidan Forbidden Colors zeukan ibilbidea, kriterioa, estiloa ere bai, eta ikusten nuen behar bada egia ere deskonektatu xamar nebilela diskogintzaz eta bar, berrin garaitik. Eta hor konexioa somatzen nuen, edo erakargarria egiten zitzaidan Forbiddenen lana.
eta Aitorrekin harremanetan jarri nintzen, eta bueno, berari ere interesgarria iruditu zitzaion, eta aurrera egin genuen. Zeran Mala Estudiotan egin genuen, Bilbon, Aitor eta Txuforen laguntzaz, eta ja diskaren nasketaren bigarren zatia ja Donostira ekarri nun, eta Etxarrirekin In Estudiotan bukatu genuen, eta bueno, azkenen horri ginen azken momentura arte diskari buelta ematen, ez? Eta ordu desente sartu behar izan genizkion postprodukzioan. Azala ez du berezko edertasun guztia biltzen kartoizko azalean, ze berez oleo bada, kuadro bada, eta kuadroak baditu bere testurak eta bere trazadak eta beste impresio bat ematen dizu, ez? Aurrez aurre ukitziak. Baina, bueno, nolabait ere omenaldi egiten nion kuadro honi, zakarrontzi baten aurkitutako kuadro honi, non eukinun sormen prozesu guztian nire mailen jarrita, eta azkenen konturatu nintzen, hasieran etzan ideia azal hori erabiltzea, baizik eta beste ideia batzukin nebilen, eta azkenen ezin asmatu nebilen zein izango zen azala, eta momentu baten konturatu nintzen mutura aurrean eukinula hasieratik, eta emakume honek ematen zidan eta egin zidan konpainia prozesu guztian, eta bere bihotz bularre falta horrek ere nolabait ere representatzen zuen, ez? Diska honetan zegon collage, moztu, pega eta historia guztia hauek, ez? Diskoa pasaden neguan ikusi zuen argia, orain urtebete geroago hasiko zara zuzeneko emanaldiekin, eta horretarako banda bat osatu duzu. Zein izango dituzu alboan? Diskoa ateratzen denetik zuzeneko hasten naizen arte gaur ia urte bat pasatzen da. Eta zuzenekoa planteatzerakoan buelta pila bat eman dizkiot. Zaila zen nik bakarrik egin ahal izateko, edo behintzat ez nuen ikusten nik bakarrik horre kasiotone batekin zerbait erakargarria egin ahal izango nukenik, eta diska honek ere beste paisai oso desberdinak jorratzen ditu, atmosfera oso desberdinak eta guzti horiek landu nahi ditut modu organikoan, eta hor nire espazio naturala ere bada eszenatokia eta talde lana, ez? Eta hor bai momentu batean esaten, bueno, edo falta motatze dut ere, ez? Denbora guztian borroka etengabe horretan egotea, diska bat egiten, erabaki guztiak hartzen, bueno, ezagit, azkenen prozeso gogorra da zenbaitetan, eta astuna, norberarekin 24 ordu borrokan egotea, eta azkenen erabaki nun taldea osatzea, behar nun ere talde lan hortan konpartitzea eta besteen ideiak eta aportazioak ere entzutea eta talde bezala diska hau beste norabaitera eraman. Eszenatokian izango gara Odi Esteban, nerekin bazkan aritutakoa gitarra, baina kasu honetan nerekin bajoan arituko dena. Aize Karrikaburu, Benafarroa, Azkarate herriko neska gazte bat, tekladoa eta ahotsetan. Onintze Garzia, Bilbotarra, bera gitarran arituko da. Ilargi Agirre, bigarren bateri jole bezala, bateri jole bezala,
hemen ez dago lehenengo edo bigarrena, baizik eta bi bateri izango gara, hori bai. Eta ni neu. Imaginatzen dut diskoa dela eta zuzenekoa, imaginatzen dut bide horretan aldaketak egongo direla, edo behintzat garapen bat egongo dela. Era bat, eta berez, nire asmoa ere ez da izan diskoa bere horretan reproduzitzea, baizik eta diskoa abiapuntutzat hartu eta beste mai batera eraman. Eta, bueno, azkenen jungera diskoa nolabait ere berregiten, eta ere ikusita bakoitzak ematen ninduen instrumentazioa eta aportatzen zituen ideiak eta sonoridadeak kontutan eukita, askotan diskoan gitarrak zeukan papera behar bada zuzenean teklaudoak egin du, batzutan ere alderantziz egin dut. Nahiko librea egin dut, eta pentsatu zuzenekoa beste kontua dela eta kantu hauek bizirik darraitela eta bizitza propioa edukiko dutela oraindik zuzenean egiteko eta uste dut era berean beste mai batera eraman ditugula kantuak. Berri zen hasiko gara, 360ko formatu hontan, nahiko arriskatua behar bada, lehenengo kontzertu baterako, jendea inguruan dakagula, baina bueno, politia izango da. Gero ere berezia izango da niretzat noski Hondarribian, itxasetxeko auditorioan azaroak 8an emango dugun hori. Eta gerora egingo ditugu Sopela, bertako antzokian, Gasteizen, Baratzaretoan eta Urretxuko antzokian. Eta 25 urte eta gero musikan hasi zinenetik, oraindik ere musikaz gozatzeko grinaz, ikusten zaitut. Sentitzen naiz dena hasiko balitz bezala berriro, zero abia puntura, abia puntura buelta egin dudala eta horrek kriston motivazio ematei. Osea, nagia baino, gogoa berriro sensazio basiko hori, taberna txiki batean sartu edo eszenatoki txiki bat hartu eta etortzen badire ondo eta ez badire etortzen ere ondo pasako dugu egiten dakigun hori. Eta horrek asko motibatzei. Galder, plazer izan da berriz ere zu bidean topatzea. Gozatu dugu diskoarekin, gozatuko dugu orain zuzeneko emanaldiarekin, eta esan bezala bidean topatuko gara. Hala izan da dira. Hau bai.